Ba, bi egun hauetan ari gara hausnartzen, zenolako krisi zibilizatorioa bizitzen ari garen eta ze garrantzitsuak diran alternatibak eraikitzea. Eta, bueno, ba, konfinamentu garaian ere, kezka horrei lotuta, Euskal Herria post-Covid-eko aukera edo espazioa sortu zen, eta, bueno, ba, gaurre espazio hori nola sortu zen, ze proposamenak ekarri dituen, eta hor ze hausnarketa eta erronkak definitu diran, ba, partekatzeko aukera izan du. Bai, eta Mirenek esan duen bezala, alternatibek azkenean pixu handia hartzen dute horrelako gaietan, ez? Osea, krisi anitz horri aurre egiteko egia dena da, bueno, ba, eraikuntza bati ekin behar zaiola, ez? Eta eraikuntza hortan, bueno, ba, alde desberdin, gure bizitzako alde desberdinak hartu behar direla aintzat, ez? Eta horietako bat da finantzena, ez? Eta hori, bueno, nik gaur COP47 buruz hitz egingo dut, finantza etikoen kooperatiba bati buruz, eta bueno, saiatu naiz ba ekonomiaren ikuspuntutik nola beste ekonomia bat, ekonomia sozial eraldatzailea edo ba bueno, urratsak eman daitezke ari begira.